Arratsaldeon. Arratsaldeon, Iaski. Famari buruz hitz egingo dugu. Bai. Izaro hartuko idazu gainera abia puntu moduen badakit asko gustatzen zaizula. Asko gustatzen jatan, bai. Bai, neuri be bai. Izaro Andres. Izaro gaztie, gogoratzen duzu eta bere matera aipatu zenuela. Bai. Eta geupe ahosara etorzan lehenengo diskoarekin ahosabali geratu ginen. Zeldutasun daukan. Zeldutasun. Ze ahots eder, ze ondo komunikatzen daban ahotsakin. Eta ze diskurso potente. Kastamat gogoeta egiten duen, bai genoare buruz, bai musikari lanaren inguruen be bai. Eta besteak beste, esaten du berak fama eta arrakasta ze gauza ezberdinak izan daitezkeen, ezta? Bai. Bueno, aipatu dugun guzti hau gainera, norbaitek ikustianeko balu, sarean interneten badau, 8 minutu Izarorekin, olako oso deitzen da, eta bueno, bera 8 minutu horietan pixkat bera jarroten du bere ibilbideaz, ez da, zuk aipatu dituzun gai guzti horiek, aipatzen ditu 8 minututan, eta, bueno, oso gomendagarria. Eta hor, famaz, arrakastaz, hitz egiten du, eta hor esaten du momentu baten, asko gustu jatan esaldi bat, eta da, fama, berak tal cual, esaten du, fama da, eukitzea como animal de compañía dragoi bat. Bai, edo fama da maskota bezala dragoi bat edukitzea. Bueno, zer da arrakasta? Arrakasta, teorian da, lanaren truke soldata duin bat eukitzea. Zer da fama? Bueno, fama izango litzateke, egiten duzun horren gainean errekonozimendua. Jendeak errekonozitzea zuk egindako lan hori. Normalean, lanbide gehienetan eskutik doazen bi kontzeptu dira, ezta? Hau da, dendari batek, denda balin badauka, berak produktu batzu dauzka salgai, eta bezeroak, balioa ematen dio produktu horri, ondorioz ordaintzen du, eta dendariak soldata jasotzen du. Mediku batek beste horren beste, baduka bere lana, jendeak bere lana errekonozitzen du, eta berak soldata duin bat teorian bentsat jasotzen du lan horren truke. Orokorrean nola funtzionatzen du. Kulturan ezik, kulturan gehiago, kulturgintzan gehiago kostatzen da. Bai, kulturgintzan, musikarien artean, idazleen artean, aktoren artean, askoz komplikatuagoa da arrakasta eta fama bat etortzea. Askotan fama ikusten da, eta Izarrok hori aipatzen du. Bai, berak kursala bete zabanean, aretoa bete zan, jendeak bere lana errekonozitzen zaban, jendeak bera ikusi nahi zan. Izaro entzuteko gogoa zeukan, ezta? Fokoak hor zeuden, ezta? Bera zan protagonista osoa, bera eta bere taldea, baina Izaro, bai? Fama badauka, bazeuka momentu horretan, baina gero fokoak itzaltzen dianean hori artista askok esaten dute, bai? Fokoak itzaltzen dianean errealitatea dator, eta zein da errealitatea? Ba, Izaro berak dio, bera ezin dela duin bizi berak egiten duen horretatik, abestetik, bai. Fama zergatik da dragoi bat? Dragoi bat zer da? Ba, gauza liluragarri bat. Ez handixa da, olako zarata bitxi bat egiten du, eta oso handixa baina egan egin dezake, ez egoak dauzka, liluratuta uzten gaitxun, leyenda bada, bai. Zer gertatzen da? Ba, dragoiak ahoa irekitzen duenean zu botatzen duela, ezin gera bere ondoan denbora asko egon, ez da sartzen gure errealitatean, eta gainera edozein momentutan egan egin dezake eta gure aldetik, gure ondotik alde egiten du. Bai, horregatik ez du Izarok eta asko gustu jata, pixkat paralelismo, ez? Zer gertatzen da dragoiekin eta umeekin? Eta kontu zuarekin be, bai, noski? Bai, eta zuarekin. Errebarik. Bai, hori da. Umeeri dragoia gustatzen zaizkie, eta umei fama gustatzen zaie. Famaren lilura hori, ez? Umea eskok esaten du oraindik ere, orain gaur egun behar bada orain dela 20-30 urte baino gehiago. Haunditan izan nahi dutena dala famatuak. Fama lotzen dutelako lilura horrekin, ez? Fokoekin, ezaguna izatearekin, diruarekin. Ez dute arrakasta ikusten, fama da beste gauza, beste kontzeptu bat, beraientzat. Eta hori oso arriskutsua da. Ze gaur egun alde batetik oso erresa da famatu izatea. Warholek, orain dela urte asko, berak iragarri zuen etorkizunean mundu guztia izangoa da famatua 15 minutuz, bai. Gero gaur egun pixka sare sozialak eta internet eta ekartzen bai ditugu oso visionario da, sasoi horretan, Duari gabe, hemen ikusten nahi geran bideo hori, hor agertzen da bera, hamburguesa bat jaten. Garai horretan bate baino gehiago esango luke ze tontakeri, gaur egun hau itxen dute etengabe youtuber askok. Nire alabak egoten dira askotan ikusten TikTok deitzen da nolako sare sozialo ez dakiz zer dan, eta hor, azkenian da jendea edo zer gauza egiten kamera baten aurrean. Eta jarraitzaile pila bat dauzkate, pertsona horiek famatua dira, dauzkate foko pila bat berei begira zer egiten edo zer. Hilea hartu, gure izabatzuk hartu eta hola mozten. Hori
da gaur egun etengabe ikusten da zerbait, Warholek esaten zabana, ezta. Eta gaur egun, pixkat zare sozialak eta internet eta ekarretaz dezakegu, gaur egun, ez etorkizunan gaur egun, edozein izan daiteke ezaguna 15 pertsonentzat gutxienez. Gero horren aurrean, Banskik beste olako, ez dakit eskultura instalazio moduko bat inzaban, telebista bat hartu, arroxoz margotu, eta horri pinzaban beste salibazioena, etorkizunean, edonor izango da ez ezaguna edo anonimoa 15 minutuz. Ze gaur egun badirudi danak nahi dugula edo danak gerala, erabatera edo bestera, ez dakit famatuak, baina bai oso kontrolatuak ere bagaude, eta pixkat, bestalde batetik, Warholen esaldi horri pixkat buelta ematen, ezta. Baina egisa da gaur egun ume askok nahi dutela dragoia beraien ondoan, asko nahi dute famatu izatea. Eta batzutan aizten zaie, eta aizten zaigu, fama eta arrakasta lortzeko beharrezkoa dela lana. Gure gera gutxi gora bera garai berekoak, eta gu gaztiak ginean, erabak ginean, bazauan telesail bat, fama, deitzen zana. Zeona. Justu zeona. Bai. Nik koko izan nahi naban. Nik be bai. Danak nahi genuen koko izan. Nik be bai. Eta hor bazauan andereño bat, Lidia deitzen zana, gainera hasieran esaten zabana. Google bat egiten egon naiz, Banksy da. Beti daukadalako jarri dugu. Bai, Banksy da. Bai, txartu idatzi egon da esan dut. Zelan izango zen hau, Banksy. Ni gainera nahiko dislexika naiz, osak, oso askotan itzen duten zera bada. Eta bankuarekin lotzen dut, Banksy. Banksy da. Vale, ondo. Ba, ona referentzia hori. Guazen famarazuk. Bueno, fama. Lehiaketa batera nuen da danan izenak, dakitxez. Hau, niretzat izen zen. Niretzat ere. Famak markatu zaban gure nera bezaroa erabat. Bueno, Lidiak esaten zaban, esaten ziren ikaslei zuek famatuak izan nahi dozue, baina famatuak izateko, arrakasta lortzeko, ametsak lortzeko lana egin behar da eta izardi asko bota behar da. Eta batzutan, eta gaur egun batez ere famarena, oso eskura dauan zerbait da, ez? Batzuk esan dezakete, kultur munduan eta musikarien artean badaude arrakasta eta fama biak lortu dutenak, ez da? Lan asko egiten zuten hauek, Hau ere duena zan, Zer, fama bai, duari gabe. Oso gogorra zan, oso klase gogorrak zian, eta pixkat fama hori beti uki dute arte eskolek, ez? Arte eskolek bentsat estatu batuetan, eta dantzari lotutakoak ez dakit beste disiplina batzutan, baina gogorri mila dela lan. Edozen modutan nire pentsatzen dut, lana bali bada batzean, arrakasta eta fama, batzutan ez beti, baina batzutan eskutik joan aldiala, ez da? Horrek esan nahi du zoriontsuak izango gerala? Batzutan bai eta beste batzutan ez. Eta hemen ekarri ditut pixkat, hartu dut ere, igual alde txarna ez, baina musikari lotuta, abeslari edo musikari oso ezagunak 27 urterekin hil zianak, 27koen kluba edo taldea edo deitzen dana, ez da. Hil zian gainera, edo gehienak edo gaindozi baten ondorioz, edo bere buruaz beste eginda, Jim Morrison, Janis Joplin, Amy Winehouse, horra gartzen dian guzti horiek, ez da. Honek zezan nahi du, nik uste dut... Eta baina andratxuek garala, jasone? Bai, andratxuak. Andratxuek garala, esan dezakegu. Ze gazte. Oso gazteak, bai. Gogoratzen zara esate baterako klub honetako, bai, Karko Behin esate baterako, hermana taldeko abeslaria, gu institutuen geundela edo hil zen, etorduen, zar ikusten gendun, ez da? Orain... Ni baino gaztia bazan. Nik zar ikusten nuen, 27 urte zar ikusten nuen. Bai da egitza aldatu itxen da. Adinean referentzia hori ez da gauza bera 20 urtekin edo 40 edo 50 urtekin ez, baina 27 urtekin ze gazte ez da. Garbi da ona da, bizitzan zoriontasuna ez dizula ematen arrakastak bakarrik, ez dizula ematen famak bakarrik, eta izarok beste behin izan dudan bezala, arrakasta da azken batean konpainia hona eukitzea. Gero gure esku dau, konpainia hori dan dragoia, erodan beste zerbait ez. Behar bada, 27koen klub honetako kidei hori falta zitzaien ez. Konpainia. Askotan, zoriontasuna zer da? Norbait eukitzea gure ondoan konpartitzeko, ez? Soldata gustoko gauza bat egiteagatik, eta gustoko ez bada ere gutxienez egiten dugun horrengatik, soldata duin bat jaso, eta soldata duin horrekin konpartitu momentuak, maite dugun pertsonekin. Hortxe 27 urtekoen kluba hori, badakit Janis Joplin badator, badakit Amy Winehouse daukagula bebai, esate baterako,
eta ez dakit, euren musikarekin amaituko? Eimi apurtxu batekin amaituko? Hemen aldaketak, eskaleta aldaketak egiten jarraian Amy Winehousen musikarekin agurtuko dugu, Jason Osoro, eskerrik asko, Jasone, eta Mairenoa maite goniren gana.